Altamira rugby zelaitik. Hortxe duzue, begibiztan, gaur eskainiko dizuegun partidua. Anpordizi alde batetik eta Hernani bestetik. Beraz, Gipuzkoako derbia eta bi protagonista nagusiak izango ditugu gaur. Gipuzkoako joka ere jokoan izango da eta gaurko jardunaldi honetan. Gurekin beti bezala, askotan bezala behintzat, Iñaki Laskula, Iñaki, arratsaldeon. Bueno, Anpordizia Hernani. Aurretik garbi izan dezakegu favorito bat daukagula, Ordizia, etxekoa. Bai, beti esaten da moduan, paperak gainean, beti goten da favorito bat, edo reizena, eta askotako beti esaten moduan, ese planteamentu, talde planteamentu, helburu, klub moduan eta abar, ez? Bueno, azken finean jokatu beharra da, eta Hernani sakera eta nortasuna Ordizikoarekin bat, beti da buruka egitea eta amor izan dut, beraz, guztek edau, eta futbolakin gauza raro gertatzen badia, gure baloiarekin, gauza raro gehiago, ez? Hala ze da, kirola hori da, eta hortxe daukazue begibiztan Asio Arainak atera duen, zelai hartu duen 15-koa, eta martxan dugu partidua. Anpordizia eta Hernani aurrez aurre. Esan bezala, ligako partidua da, baina beste alde batetik, Gipuzkoako kopa ere hementxe jokoan izango da. Eta begibiztan, Polidori eta Iraolak zelairatutako 15-koa. Entrenatzailea, Polidori Iraola bikotea eta Hernani. Eta partidua martxan daukagu. Eta, bueno, importanteena, garrantzitsua bientzat, talde batetik Ordiziak gora begiratu behar duelako eta nahi duelako. Eta beste alde batetik Hernanik, bigarren toki horretatik ere alde egin nahi duelako. Bai, hala da, bai, salkapenean, Espainiasko golesko A mailako salkapenean, txapelketaren salkapenean, momentu honetan Ordizi laugarrena doia, 50 puntukin, eta Hernani 11garrena 27 puntukin, ez? Ikusentzeko komentatu, 12 talde daudela liga honetan, ez? Beraz, komentatzen duguna, ez? Helburuak, ja klub moduan oso ezberdina dira, eta zebalea bide eta dituzten bai alde batekuak eta bai bestekuak ere bai. Eta, bueno, pizkat, Hernani burrukatu egiten ari da, hori bere helburua lortzeko noski, baina bere helburua da liga mantentzea, ez? Orozko maila mantentzea. Eta, bueno, Ordizi hor lehenengo postutan egotea, eta liga irabazi, eta en fin, playoffetarako modu gogokonean sailkatu, baina bai, lehenengo helburua liga irabaztea da. Hernaniren aldetik batez ere, kontuan izan da ganera bigok ere azken jardunaldin irabazi egin zuela. Eta horrek ez dio inolako mesedeik egin Hernaniri. Ez, bueno, ja liga denbora da altura hauetan, gauz oso ezberdina ikusten dira, normalean ja sailkatuta dauden, playoffetarako sailkatuta dauden taldeek akaso, bueno, teorian favoritua dira zenak partidu guztietan galdu dituzte, beste konzentrazio, tentzio untxu batekin guten da jendia partiduetara, entrenadoriak ere bai, gauzak probatzen dira, bestalde, azpian daudena noski, burrukatu behar dute eguneko 24 ordutatik, 24 orduak, ez? Hala ze da, bueno, horiek kontu batzuk, gero ere izango dugu horretaz eta beste gauza batzuetaz hitz egiteko aukera, baina bitartean jo dezagun zelaira, berdegunera, hortxe ustartzea. Eta hortxe saiatuko dira baloia behar bezala ateratzen eta baloia zabaltzen, ari dira ezkerre galetik. Ea hortxe izan daiteke lehen aukera. Eta hortxe partiduko lehen entxegua. Bai. Ez du inolako oztoporik izan sartzeko. Hori da. Eta barru-barruraino. Nik uste dut hor kills izan da, bai. Baina rekepenean ikusiko dugu, nik uste movimentu politxe izan dara, alde batetik jokalarian abiadura eta gero ere bai trebesia, ez? Hortxe daukagu, bai. Hemenek anazten da, zeran zabaltzen da baloia, uko jasota, Kronen esku, faltzuan Nick Marshall, jokalari berria, Zamen Sils, abiadura alde batetik, baina trebesia ere bai, ez? Berantzako ostiko txuri emotea abiadura horrekin. Hori da, eskuak eta oinartu ondo erabilita eta barruraino sartuta. Beraz, hortxe daukagu, 5 eta utxeko markagailuan, eta itxura batean, bueno, lehenengo minututik diferentzia ere nabaritzen hasi da, ez?
Bai. Ikus dezagun, jaurtiketa gehigarriak zer ematen duen, beste 2 puntu lortzeko aukera, itxura batean jaurtiketa erraza, ez? Gero sartu egin berda jakinik. Bai, pareku ere horrez ematen dute, baina nik ez zuen segura sartu. Espeuta. Zu baino trebeago izango da bien. Ez da zaila. Ba, hortxe da, danak isil-isilik, hemen ez da ezer entzuten, hortxe da, jaurtiketa, eta Bai. barruan. Bai. Barruan. Ba, 7 eta gutxeko hamarkagailuan, Eta kaso hortikan etorrela ikaseneko puntuak, ez ikustutango partiduan, iraganeko partiduan ere bai, bai, landaren berdin izan zen, gehien bat aldia prestakunt jokalarien presentzia fisiko, densidade fisikoan dao, da bereziki ordizin irurin ulardenak ez, bai Chills, Michael, Corey Simpson ez daolako, bai oso jokalari fuerteak eta indartsuak eta bueno, profesionalak ez, Bai. zurretan. Bestaldian, jokalari oso ona ditu Hernanik, nik zuerte izan dut, ba, Horetako asko entrenatu izatea bai kadetetan, bai jubileetan, Euskadikin, Euskadiansekin eta bar. Baina ba, lehenengo aserreak. No, lehenengo aserreak, lehenengo izkanbilak. Hotza bigotuen mutiak, eta... Osea, akaso zera berotzeko izango da, Iñaki, Bai, hemen bai, sekulako hotza daukagu. Bai. Bakiko ere telebista asko dagoela eta bar, baina, bueno, gai bateko itxura zarrak, ondiokan badira dute, ez? Baina, bueno, hori hasierako tentzioari dagokio eta jokalai guztiak gaina elkar ezagutzen dira ondo. Bai. Denbora asko egiten dute bata bestiekin egin izan dituzte, ba, hirugarren denbora asko eta osalde asko, ez? Baina berriro bueltatzen pizkat aldeen konposaketei, osaketei, baina nik uste dut aldia gehien bat atzekaldian etorrela hasteko eta behin. Gero ikusiko dugu indar fisikoa horrean zenola dijoan eta ba, ez? Bueno, ba, hortxe dugu JK zelaierdian bitaldeen lana, baloiaz jabetu nahian, eta hortxe bukatu da, jokaldi hau. Landare aipatu duzu eta nire ba, ordiziak errazira, zion 7 eta 34 okerrezpanago, edo 38. Bai, eta, bueno, pizkat, ba, nik uspututik amintzat. Larregi saiatu nahi izan zuen ordiziak aurrelarekin jokatzia eta niretako alde nagusia berriro aipatzet, hiru laurdenetan edo altzian edo gibelean dago, ez? Jokalarietatik edo bigarren zatian irakurketa berdina egin zuten Anpordiziko entrenatzaileak eta bai hasi ziren atzekaldian gehien bat sartzen, ez? Indar fisikoa asko nabaritzen da biadura eta bar gehien bat hiru laurdenetan defendatzeko eremuak asko handiago dira zelako aurrelariekin baino, ez? Aurrelariek beti metro baten, metro erdin mugitzen gara eta errezagoa da defendatzea, ez? Arazoa da 5, 7, 10 metro defenditzea da parian da ona abiadura duenean, ez? Bueno, ba, Hernanien izango da baloia, alboko sakearen ostean, ea ba, Hernanik puntuak lortzeko gaitasuna erakusten duen, baina momentuz, metro batzuk aurrera eginda gero, ba, hortxe dira... Bai, gero aipatzi ere bai, bueno, ba, bi taldek... baja ugari. Baja desente, bai. Espainiako selezioarekin, beste batzuk minatuta. Bai. Zera, atorri ezberdinegatikan, baina bai, baja desente daude, ez alde batetikan Hernani Simpson eta Tudela Espainiakin arituko dira. Tudela ganera gizon garrantzitsu. Bai, nahi asko Nei asko gustatzen moti hori, ez? Berare bai, ni hirugarren lerroan aritzen nintzen, eta niretako balotura asko egiten duen mutia da hirulardenen da aurrelarien artean, ez? Jarraipena da baloi jabetza bermatzen duena, ez? Bestalde bai, Corey Simpson, ba, zulatzaile izugarria dela. Begira, badoaz etxekoak. Bueno, behintzat hor itxi dute bidea, baina hala ere, hortxe jarraitzen dute. Baloiaren jabe, Hernanik errekuperatu du. Bai, bueno, eta hau zaharte ikusten dugu Hernani. Ia partidua horrela mantentzen da. Bi taldeek ausardi horrekin. Defentsan pizkat ez da itxe Hernanik igual. Bai, jende larregi, bai. Nik uste dut agresibidade handiakin hasi dela, akaso urditasunagatikan, baina jende larregi sartzen ari dira uztartze irekitan, Adibidez ikusten ditugun uztartze irekitan, Urdiziko bi jokalari gehien ez egoazen eta Hernanikoa 4-5, azkenean beti aldia gertatzen da. Bueno, ba, berriro bajetara bueltatzen, Simpson Tudela, Corry ere bai, bigarren lerro handia erraldoia, ba, gaixotasun paperak eduki izan ditu, eta bueno,
Badirudi, hobeto badirudi, dagoela, hobeto dagoela, baina noski, atsedena behar du mutilak. Kroll, bueltatu da, 10 moduan, eta bestalde Hernanik ere bai, baja desente hemen jokaldia, berriro. Bueno, barruraino, erraz gainera. Hor ez du inolako estoporik izan. Eta... jokalari una. Eta bigarrena, 12. Buruz azkarra eta gogo asko jartzen duen mutila, egiten duen. Bueno, bideratuta dauka partidua etxeko 15-koak, baina, bueno, oraindik asko falta da, eta nik uste beste gauza batzuk ikusiko ditugula, baina hortxe jokaldia errepikatuta, ez du hor defentsan gehiagia asmatu Hernanik. Ondo irakurri du jokua, bila denak, atzera utzi, eta lasai. Hori da, fijatzen baina pixkat, bi entzaiuak mugimendu berdinetik etorri dira, ez? Lehenengo uztartze bildu bat egon da, beraz, indarrak momentuetan fase estatikoa ditzen dira zenak parekatuta daude, baina mugimenduak egiten dira beste taldeik keinu eiteko, engainatzeko eta kasu honetan Hernani bietan jauzi izan da, ez? Azkenean, taldekin nolako horrela ematen du planteamendu bat izan dute. Bai, eta hori da, ordiziaren meritua alde batetik, eta beste alde batetik ere zuhurtasun falta edo Hernaniren aldetik, ez? Hori da. Bueno, hortxe jaurtik eta, hau da, isiltasuna. Hori ez. Iantzerako gazan, biak 15 metrotako marraren ondoti jauti izan dira, baina, bueno, kasu honetan... Agian... Elurre, bai. Azten da elurre. Agian beste aldetik jaurtitzea errezagoa. Bai. Bueno, 12 eta huts, ordizia nagusi, eta ero ari zinen hau komentatzen ez, Hernanirena, gero Darkintiz minartuta dago. Bai, Oier Garmendia ere bai, Hernani aldetik markatu, Oier Garmendia eta Ander Gutierrez, aurreko partiduan elkarrekin golpe bat izan zutela, biak puntuak eta zituzte. Gero bestalde, Manes Casado ere bai, lugar lerroa txartel gorria ikusi zuen horreko partiduan, eta bestalde David Pelaz eta Jon Otsotorena lesioen gatikan, ez? Jokatzen, hemen, Hernaniko beste jokalari balurrian den, hor dizialintzat baloia, hor txeda, zabaldu nahian, erdizik sartu nahi du, hor ere zuloa ikusi dute ordizarrek, baina... Hona izan da asmoa, Xaporena, baina... Bueno, orain bai Hernani... Aurrelari jatorria ikusi zaio, da eskudekin ez da izan. Ez da, asmoa hona izan, ez du, abiadura trebezi hori ez. Hortxe baloia atera nahian, atera du ordiziak, Hernaniren defentsa ere hor lanean, baina... Ikusten da lau jokalari oso gorra indartsuga da, bera lurrera botatzeko biru jokalari behar diak itxienez. Hor ere engainua ondo. Baloia losatzen badute, bi jokalari dituzten egalian. Libre. Abantaia moten epaia jauna, Montoya jauna, Arabarra. Bueno, ari da jotake ordizia, metro batzuk irabazi nahian, Hernanik alduen moduan eusten dio etxeko 15-koari. Ea zer ematen duen jokaldi honek. Fase hauetan errezago defenditzen du Hernanik, ez? Joku zabalian, joku irekian, ez? Baina jokua gelditzen denean, egoera, bai. Akaso hortik etorrelaik ez, Hernanien falta edo akats asko ikusten dutelako, irakurketa dutelako, badakite pizkat ordiziko irulaurdenak ona diela mugimenduak egiten, beraz, denbola eta eremua da, espazio-tiempo deitzen dena, zenbat eta gaina egon, denbora gitxio dakazu irakurketak egiteko, prozesatzeko, mugimendu egiteko, hori da, presioa deitzen dena. Azkarra izatea eta presioa egitea eta aurrekoari pentsatzeko astirik edo denborarik izamatea, ez? Estiak entzeko hori da. Gertatzen dena, batzuetan hori, jokoz kapo egiten dela eta paiak kostatu zentxu, sigurra, asterik ez. Berri izeltasuna. Gente ugari, Altamiran. Giro majo ez, aipatu beharra bai, bi taldeek, zer nola hartu izan dituzten derbiak ez, jai giroan, errubi horrelakoa da, horrela ikasi izan dugu beti. Eta aipatzea da kasu honetan ere bai, ordiziko jarraitzaileak eta zuzendaritzak ere bai, zer nola anteratu du hemen kanpuan jai giroa emateko eta hor
Babarrun eta... Bai, txosna batzuk eta baskariak eta eman Babarruna ditu. eta Aragi Egozia eta Mila Raziu prestatu daude. Txaranga bat ere dago, fanfarre bat, gero pintxopote egongo da, kale jira, errubi giroa, ez? Beste Bai. kirol batzutan gertatzen ez den. Bai. Ez, Ez dakit bakoitzak zergatik, bai. bere zitasuna eta dauka, Hori da, bai. Bai. Hortxe da, min hartuta Bai, orkatia. ikusten dugun oker espanol laua da. Hernaniko Ez da ipa. Hemen zerrendan ez daude hola. Bai, guri bat eman digute, baina ez da itau zuzena den. Edo zein kasutan... Berrian lotzen, horrelariekin lotzen, Ordiziko taldea. Borroka latza berriz ere beste aldera zabaldu, baina eta berriro ari dira egiten jokaldi hori. Horixe, garbi ikusi ditelako ez Hernanik hortxe gabezia badaukala. Eta hori aprobetxatu nahi du Ordiziak jakina. Bai, eta Ordiziari interesatzen zaio. Eta aldaketa izango da. Prestakuntza aldetikan, fisiko aldetikan ere bai. Bueno, maila desente altu gau dute. Eta beraz, erritmo altu bat mantentzea, berentzako komenigarria da ez. Berriz ere hamarrak ondo zabaldu. Eta alde batera eta zein bestera. Bai, baloi jabetza bermatzen dute. Eta, bueno, pixka fantasia esaten dana ikusten nahi geha. Bueno, alako gauza baki, kondate askero, kanpeoia. Txartote askero. Hanera, ala ze behar du, ez? Bueno, hori nire iritzea, baina ala ze behar du nahi duzan, eskura jokatzea eta hori abenetako rugbia, ez? Buruka bat beti dago, ez? Azkenean, askorentzako, errubi barruan gauden askorentzako, beti da irabaztea edo horrelarien burruka ikustia eta bar, ez? Baina egia da, lortu behar deguna, da errubiko jendia ez dana erakartzea, ez? Eta horretan, asko zera kargarrero da, hori da. Inulardean jokua, mugitzen, lasterketak eta bar, ez? Mundu mailan bai horretan, hainbat eztabaida gertatzen ari dira. Hala ere, nik uste azkeneko urteetan, urte mordo hauetan, kirola errubia bera ere aldatu indela, ez? Oain gaur egun askura jokatzea eta asko zailagoa da. Zailagoa da, bai, zailagoa da. Eta benetan, garai bateko Frantzia, esan eredu nagusia, ez? Eta hori zen benetan erakargarria, ez? Bai, ez. Orain justo eztabaida daude zentzu horretan, ez? Alde batetik jokalai fisikoki asko handiagoa dira eta azkarragoa dira, beraz, zelaian eremuak askoz errazago heltzen dira, zulu gutxi daude, eta gero bestalde bideoekin eta beste taldeen sistemak eta egiten dira, eta bukatzeko, profesionala bihurtu zanetik, mila bederatzen dara eta mamostetik aurrera, soldata asko daude kolokan. Beraz, asko jokatzen dute ez galtzea. Hori da, eta orduan, hori ze pasatu ez, eskura jokatzen zen hori, azkenean tropak eta kolpeak eta jartiketak eta arriskuak hartzea, eta orain arrisku bat hartzea, lehen komentatzen duguna, ez? Genduna, ondotea askero, jende guztia txautxu, baina txartotea askero, kale egiten da, akaso zeure erabaki horregatik taldea galtzen du, entrenatzailea kolokan jarri laike, norberan soldata de bai korrokan, eta duan... Azkenean kirol guztietan pasatzen da, ez gaur egun askoz garrantzitsuagoa da irabaztea, ikuskizunen ematea baino, ez? Frantsesak horretan, eztabaida handia dago Frantzian, momentu honetan da hainbat gauz aurrikusten egiten ari dira, zelaiak onditu, jokalaien kopurua murriztu, joku denbora luzatu, zenekearekin zulobidea egiten dira, eta legeak aldatu, ez? Nolabait, behartzea pixka bat aldei, ausardiakin jokatzen. Alboko sakea Hernanik egin du, bost gizon jarri ditu lerroan baloia harrapatzeko, hor sakea rekuperatu du. Kontaktutan, plakajetan, baloi desente galtzen ari da Hernani. Hor ikusten dara bai, aleko... Eta orain arte ikusitakoren arabera, joku gehiena Hernaniren zelai erdian da, ez? Zelai erditik... Eta gehien bada baloi jabetza. Baloi jabetza aldetikan, Ordizi nagusi da, eta bestalde Hernani duen ere bai, behien bat joku zabalean plakajetan, baina 3-4 baloi galdu ditu itxien, ez? Montoya jauna gainean. Bai, joku itxian. Joku itxian eta hor zer gertatzen den adirazteko pronto, Hernanik
baloia hartu, Berriro galdu izan du. Hor galdu, Bai. berriz ere berreskuratu, baina baloia hortxe geldi, epaiak ala segindu delako eta zera sartu beharko du Ordiziak, ez? Oker espanago. Bai. Bele ustartzea Ordizien alde. Hortxe Bai, jokalariak eta bueno, prest. bentsat ikusten ari geha Bai. Hernaniko jokalariak berri batet ausardiakin jokatzen ari zela, baina berezkoa dute, berri batet desente asko ezagutza dituaz, eta jokalari trebeziaz eta izateaz aski honak, Bai. oso honak. Amorestu emango, hori argi dago. Ez da. Hortxe Ordizia, horre begin aian. Berriro kontrarazoan, Hortxe oso dauka ondo aukera zabalduta, Hernanik. hankakin izaleke hori da, Ostikotxoa zuzenean kanpora. eta kanpora. Bai, zuzenean Bueno. kanpora. Aipatu beharra, Baina une epaileak jau ikusten dugula hemen, Iñaki Bergara, bestartean Arnaltz Uribarri dagoela, eta epaile nagusia Patxi Montoya, ez? Montoya, Arabarra. Bai, Arabarra, Gipuzkoara eta Bizkaitarra dakau. Danetarik. Bueno, Lafarra faltaia. Bueno, eta beste batzuk. Beste batzuk, Baina, bueno, bueno. hiru badia. Danak ezin ditugu ekarri eta behintzat inguruko guztiak. Gertuenak hortxe daude. Alboko azerak Ordiziak egingo du. Bost eta bost, aurrez aurre, Ordiziak oso ondo eraman. Hortxe aurrera egin aian. Amare Dulate ondo kontaktuan, laguna bilatzen. Ea ba, Baloia pixka lentsu atera eskero beto. nahi bai. Bai, hori da, bai. Bestalde ez dute behar bezala zabaldu, ala ere jabe dira oraindik Bai, Hernani horretaz Ordiziarrak. saiatuko da, baloi guztien irteera trabatzen, normala denez. Eta orain, behitxu, gogu horien ondorioz, Ordiziko taldeak baloia heldu behar, Ordiziko galariak baloia heldu behar izan du lurrean zegoanean, eta erodiak esaten du behin eta plakauta egun eskero bere alaskatu behar dela. lehen aipatzen genuen joku ireki hori laguntzeko, bai. Ezin da horre... Orokorrian errubian arautegiak azkenengo urtetan urtero aldatu izan dira, esan da, eskaso larregi. Baina, bueno, beti bi helburu ituzten nagusi. Alde batetikan jokalarien osasuna, ze lesio goten dira, ze mugimendutan, zelako goretan, eta bestalde ikusgarritasunan. Bereziki, hemisferioan eta Bar Fox eta sartu zenetikan, diru mordua jartzen dute txapelketa horietan, eta erdazen du, bale, mutia, guk hemen dirua sartzen dugu, baina guk hemen ikuskizunan nahi dugu. Baina erligio da. Bai, ez pentsain beste, Zelanda Berrin eta Afrikan bai, baina Australian batez. Gero badaude beste batzuk ere txikiak, bai, txikiagoak ere, baina, bueno, afizia handikoak, Samoa, Tonga, Fiji, eta zea, ez? Pasak bertan telebista gutxi daude. Bai, segurunik. Bueno, gaurko mundu globalizatuan ez da egin. Bueno, baina bere sartu izan dute barkatu errubia bere kulturaren barruan. Bai. Herri borrokalaria da berez. Bai. Bizitzarteko, bai klan artean, bai Melanesiko, Maorien artean, eta bueno, alako burruk, alako gogo eta green berezia dute, eta bueno, errubian ikusi dute, hori zer nola aspaldiko garai bateko tribuen arteko burruka, zelai batera egizagatu, ez? Ordiziak ondo defendatu eta ondo berreskuratu du baloia. Oso bolitxa, oso aurrera egiteko, hortxe metro asko aurrera egiteko, badoa bakarrik, eta hortxe iritsiko da hirugarrena. Hortxe da, 20. puntua etxeko entzat. 20 eta huts, eta gainera baloia hortxe erdian utzita, eta errezagoa egiteko. Bai, baina ikusiko errepikapena, benetan ikusgarria eta oso polita, baina aldi berean pena ematen dit hemen aldetikan, akaso larregi ez omen da... Zigorra, ez? Bai, ja, eta 3. minutuan 20 huts galtzen jun, eta 3 entzaioekin gainera, ez? Eta zer nola egin dia zen entzaioako ikusten da, 22,2 gutxi gura bera, Kronoso, da todos los tikoa zer ondeko izan duen, jokalaien arteko lotura hori, ez? Ulermena eta denak, beti batzet, talde kirol baten, zaiena da, berta daude artista guztiak edo parte hartzen duten guztiek irakurketa berdina egitea, ez? Hori da zaiena. Eta hori lortzen baduzu... Bueno, beste komentarista batzuk.
Pujadenaren zera entxegua, hori errez zera, gauzatuko du ordiziak eta hortxe da, hogeita bigarren puntua etxeko taldearentzat. Asio Arañaren taldearentzat. Elurra ere ari du, pixkanaka, hotza ere nabarmena da gaur ordizian, eta nik uste Euskal Herria osoan. Baina, bueno, horrek ere beste itxura bat ematen dio kirol honi, ez? Gai baten 5 nazioetako giru, esaten zen. Bai, hori da, bai. Euriarekin, garai bateko lokatzeekin, gaur eguna, naiz eta amabotzuk ondiokan kejatu, baina lokatz gutxi da. Eskozia, batez ere Eskozia aldean, eta ikusten dira, ez? Inglaterra aldean, eskat zailagoa da, baina ikusten dira, bai. Bueno, hortxe, ostikoa baloia jokoan jartzeko, baina oso seguru ordizia, defentsan ere sendo, Hernani baloia ateratzeko kapaz den, eta ez du hor jarraitzerik izan, baina baloia urruntzagatik lurrian zegoela eskuekin, lehen komentatzen genduna, ez? Hernani ustartziek egietan, bere gogua bertan jartzea dijoa, eta batzutan lortzen ari da baloi hori, baloi horren irteera harina saiestea, edo baloia berreskuratzea batzutan, ez? Bueno, hortxe da, albokoa egiteko prest. Ikusgarritasuna mendaka, Gipuzkoarrak, Goierrin eta Elurretan, ez? Bai, ala negu partian izan da, ez da herritzekoa. Egunero kejatzen gaituk, egunegatik, baina tokatzen da. Bai, hor ez daukagu aukeratzeko aukerarik. Bilbotarrak ere zakazu, ez? Bilbotarrak ere zakazu, bizkaitxarrak ere zakazu. Ez daukagu, nahi bai, baina ez. Munduko alkaterik onena bertan dago, eta en fin, trebesia ala diote, asko. Hernalik antxegua lortzen duen partidei pixkat beste itxura bat emateko eta jokalariak pizteko. Denbora guztian, ez? Igor Genua, hemen beste fenomeno bat, benetan berak momentu batean partidu bat desorrekatu laike, dezake, baina kasu honetan aurrean duena asko da. Batentzako asko da. Abantaila eman du epaileak, baina prest dira ordiziarrak hor baloia defendatzeko, eta Hernanik zai izango du hortik sartzea. Gehiago zabaldu beharko luke baloia. Baina zaila dute. Baina zaila da, bai. Pentsat irakurketa hori egin dute. Zaila dutela atzeko jokuarekin defentsa hori zulatzea. Eta hor, ingelesez pick and go edo altzau eta aurrera joku horretan zaiatzen ari dira zurua egiten. Ez dago una bantaiarik, hasierako faltara buelta de paia jauna, bai? Eta, suposatzen touch batera botako dute, albo batera, bai, touch bat jokatzeko, baloia berreskuratzeko, eta gero, tortokarena egiten, mol bat egin, da 5 metro, 10 metro horietan, saiatu lehenengo entzadioa lortzen. Zaila izango da, nik ordizia oso zen ikusten dut. Bai, eta, tutxean bai, Xabier Lerma oso ondo dabil lehenengo saltadore moduan, eta jende garaia dute, ez? Alboko honek zer ematen duen, hoa indipadu esperantza txiki bat, zabaltzeko gai diren, edo bintzaten metro horiek irabazi eta barruraino sartzeko, arazoak ditu, ala ere, etxekoak oso sendo ikusten ditut hor zeran eta... Bai, hasieran komentatzen genduna, ez? Densidade fisiko hori, ez? Azkenean ez kilo baizik eta giar asko mugitu beharra du Hernani ordizi mugia azteko, ez? Pizkanaka partidu aurrera doa, 28, lastera 29 minutua beteko da, eta oso bideratuta partidua 22 eta 8 ordiziak, Hernanik behintzat sari txikiren bat jasotzen duen jokaldi honetan, baina hortxe dira ordiziarrak, ostikoa eta baloia kanpora zuzenean. Hori ere, garbi
konpondu edo irtenbide ona eman diote ordiziarrek horri, jokaldi horri. Bai, bueno, gero alako egoerak, bueno, igual akaso ikusentzuen dako onuragarri izaten dira, ez? Talde batek ikusten duelako nagusi dela, beraz, ausardiakin eta ausardia baina geokin fantasia pizka batekin jokatzen hasten dalako, eta bestalde, bueno, galtzen doian taldea ere bai, edo ez irabazten doian taldea ere bai, bueno, momentu bat izan dezake, bueno, mutiak, guazen gure plazerra lortzea gure jokuarekin, ondo ateatzea. Presio astu. Bai, hori da, presio astu, da hona dakao. Bueno, ostiko ederra, hortxe metroak irabazten ordiziarrak baloia harrapatu nahian, Hernanik orain bai. Arrizko handi hartu izan du. Bai. Bueno, suerte ere bai, baina bai. Xavier Lermaz buelta dator. Oso seguro da bi Xavier goiko baloiak hartzen, bai tuxetan, bai erdiko sakeetan, bai ostikoren berreskurapenetan. Hortxe da ordizia beste aldera zabaltzen. Belen ere ikusi dugun jokaldi antzekoa, ostikotxoa aurrera, baina kasu honetan Hernarriarrak erne ibili dira, eta berriz ere ordiziarrak baloiaren bila. Borroka latza, Hor. Bai. Ez da molek emoten errani. Bueno, kanpora joan da. Hor bada esaldi bat, gainera Ingalaterrako Errubi Federakundea bere balioen zerrendan duena da, nolabait da, irabazi ohorearekin eta galdu dignidadearekin, ez? Azkenik finean, fair play hori da, ez? Fair play hori da, bai. Ez dugu aztu behar, patxak enduna lehen, ez? Beste talde, beste kiro batzuen, azkenean joku bada, orduan. Arlo ludikoa egon behar da. Bai jendearen dako... Baina nik uste dut hori, konzeptu hori pixkat galduta dagoela, ez? Galduta, batez ere halako mailetan, ez? Akaso, rugbiaren kasua ez da inprofesionala, baina beste kirol batzuetan nik uste hori pixkat galduta dagoela. Saiatzen dira batzuk mantentzen eta horri eusten, baina... Horregatik batzuk esaten dute, profesionaltasuna sartu zen momentutikan, dela 17 urte, pixkat rugbiaren espirita galdu egin zala, eta badia mailak bueltatzen ari dirazenak espiritu horri berreskuratzeko gogoarekin arlo ezberdinetan. Bai, batez ere posnazioetakoa, zera delako ez isla, zera den rugbiaren isla nagusia, edo nagusinetakoa. Bai, tradizioaren isla izanean, alere hori nik ez daik, bitartean ikusten ezagun jokaldia, hortxe dator beste entzego bat, eta hogeita zazpiraren puntua horritxaren zat. Bai, baloi alde batean ez lasaitasunarekin, baina nahiko eroso mugitzen. Beste entxegutan baino, oztopo gehiago izan dut. Bai, movimento nahiko luzia izan da, hemen ikusi izan dugu lehenengo eta behin, hogeita bian, hori da. Hogeita bian, hasieran Hernaniko jokalaria zer nola bueltatu izan da, nostiko eman du, ordizi baloia berreskuratu, pare bat mugimento, ustaarte bat egon da, eta hor oso ondo Joanes baloia kontaktu egin, ez da baloia bera utente mantentzen, da baloia bizirik mantentzen, eta ritmoa, baloia ez da gelditzu, movimentu ez da gelditu, ez? Bueno, esan dakoa, 27 eta huts, markagailuan, eta ari ginen esaten, eta zeuk esan duzu, ez, fair playarena, baina ez da lehengo ez profesionaltasun hori, benetazko ez profesionaltasuna zan, edo hor engainu txiki bat ere bazen... Bazira, a ber, bereziki izan, alakoa zan Frantzian, amaterismo marroia ditzen dena, ez? Frantzian, nik gara hortan ezagutzen ditu bertako jokalariak, eta, udaletxean, Baionan gogoratzen, hainbat urte bertan egin eskero, udaletxeko nominan zinan, eta ez dakiz enpresan sartzen zintuzten arduradun gisa, gero norberaren familia enpresa baten arduradun bajekan, enpresari emotia, eta berezik ere bai, gehien bat mundu anglosajoian, kontu nuku behar dugu, Gales kenduta, bai Ingalaterra, bai Eskozian eta bai Irlandan, goi mailako jendia jokatzen zegoela errubian, ez? Universitatei lotuta zegoen jendia, eta hor inglesaten dena All Boys Network, ez? Euren artean, euren gauzak eta egiten zian, eta gero prestigio soziala, ez hori asko lantzen dela herri anglosajoietan, eta gero hori izlada duela eguneroko bizitzan. Azkenean errubiko kapitaina izatea, kriketeko kapitaina izatea, beste konzeptu badak, jokuaz gain,
gizarte mailan asko Orea da, bai. Orea. Orea da. Hogeita zazpita Txea ba Hernanik oraingo honetan lortzen duen, ez, oraingoan ere ez. Bueno, dortza, behin eta berri. A ber, baitzat aukera izango du. Baina ondo jarrita eta bere leku hartuta Ordiziarrak. Bueno, hausart, ia suerte dake, ia, pena. Pena, bai, baina... Orain arte izan duen aukerarik garbiena. Bai. Utxean geratuko da. Halako gauzak garai baten ikusten zidan, edozein igandetan, adibidez, Frantzian eta Iparralden ikusten halako ze jokalari guazen artistak esaten dira zen, ez? Errubiko brasileñoa nolabait esateko, ez? Gaur egun paper hori, lehen aipatuako bai tongatarrak eta Fijiko jokalariak hartu dute paper hori, ez? Beren gizartearentzako ere bai errubia oso alaia da. Eta ez dute maiten besteko estrukturari. Eta berentzako plazerra da, orduan gauza probatzen ikusten dira, fizikoa asko laguntzen die, saskibaloia. Lehen esan duguna ez, oandik igual profesionaltasun maila horretara ez direlako. Hori, bai, eta gero hori. Naiz eta, bueno, ondo kobrazten duten jokalariak eta auki. Bai. Esan nahi, eta handik ateratzen diranak, batzuk eta zera, ez? Bai, baina hori. Bultzaka hor. Askotan jokuak, lotuta egoten da joku ereduak gizarteen ereduekin. Gizarte hori esaten zuten adibidez, Irlandara azkenengo urtetan goraka egin zuela, nolabait bazan herria, Irlanda herri moduan ekonomiko egin zuen gorakadakin, ez? Momentu batean beti esaten zen, Irlandari fighting spirit, burruka espiritu famatua lehenengo 20 minutu hasiera eta gero jauzi egiten zen, eta handik izan ditu bertako jokalez, ingelesak prestatzen izan entartian gupa fera jokutekin, gara batzuk hartzea, ez? Gero ja, aldaketa torri izan, ez, profesionalak ea, santipak ea, eta gauz guzti horiekin, ez? Hori izan gizarte ere bai, aldatu zalako. Azkenean, kirola, eta gehien bat kirol kudeak eta gizartearen eredua da. Bai. Eta, gero, bera egin zuen ekonomia horrek, eta horre ere, bestaldaketa batzuk izan ziren. Bai, hori da. Bai, argi dago, kirola azten batean gizartearen beste zati bat dela. Beste zati bat da, bai. Eta segunda ze gizarte dakasun, normalean, ze kirol eredu, ze kirol kudeaketa, eta barrez. Hori ikusten ari gara, futbol famatu horrekin. Hemen ipa, ia. Kontrarazoa, bere ba. Naita egindako pase mosketa aurrera montetza baloiari, beraz, golpea Erlanen kontra. Komentatzen genduna, ez? Ikusten ari gara adibidez, Espainia eta estatu mailako futbola zer nola di joan, ze gauze intzuten ari gara, eta adibidez gizarte mailan ze gauze ikusten bizitzen eta intzuten ari gara. Kontran, Alemania, zer nola dagoen ekonomiko eta bat, baina futboleko taldeak beste modu bateak kudeatzen dira. Bai. Eta bai Holandan eta bai guztietan azkenean hori jende berdina da. Gizartean da ona. Bai. Kiroletik kanpo gizartearen parte da. Bai. Hori argi dago eta hori ez da aldatzerik. Bueno, alboko sakea Ordiziak. Estela jaidako. Bueno, bai. Jakina on, nik uste dute esperantza pizkatere behar dela, ez? Horre borrokala eta ez du Ordiziak harrapatzerik izan, Hernanirentzat baloia. Baloia askapen hori, pizkate baloia fuerte txoraga du, da bote amandu baloia. Gogoratu dezagun ganera, hemengo zera belar artifizela dela. Bai, beraz botea baloia gehiago botatzen dago. Hankako jokoarentzako berriro berreskuratzeko, lurretik emondako ostikoentzako da asko ze... presio itzela, ondo. Ondo Hernani orain. Hortxe Ordiziarrak Erne. Bai. Baloia berriz eramateko eta orain arazoak Hernaniarrentzat. Horre... Zera... Baloia saskatzeagatik, lurrea botatzeagatik, bai, saskatzeagatik, bai. Baloia... Plakatzaile saskatzeagatik, izan da, bai. Eta horre ere aukera ederra. Bai, azkeneko... Hogeita minutuan gaude. Hori da, bai. Igual akaso ikusten dugu orain Ordizi pixka eta aurrian jokatzen, ez? Tarte hori falta zaio bakarrikan, ia irakutsi izan du eta aprobetsa izan du bere nagusitasuna atzian ordenekin edo gibelean jokatzen. Eta, askotan hori izaten dira gauzak, ez? Frogatin badia, amendikan zer nago gazak,
ez? Esaten dara, hola, militar terminologiaekin, la infanteria, la caballeria, hortik handator pixkat errubiaren oinarria funtsadotik handator, ez? Ba, hortxe, ordizia bultzatzen. Imanol izan da, oso ondo goia mantendu izan dela. Ea ba, hor entxegua lortzen duen, hor ez. Baiz, ez golpe izan da, falta izan da, ordiziren kontra, berdina, baloia saskatza egatik, bai. Ba, nik uste hori izango dela azken jokaldia, partidiko lehen zatiaren azken jokaldia, 27 eta huts markagailuan, bonusa ere jakina orditzarrentzat izango da, ondo bidean, beste ala aldaketa nabarmenik ez badago bigarren zatian. Ia kontrarazua. Eta oraindik ordiziak badirudi jokalariak gogoekin eta Sils jokalari honek gainera jarraitzen du jokua, Iker Korta Gaztia, oso ondo irakurri etzen jokua. Hortxe ondo itxi diote, Bai. Alare bultzatzen jarraitzen du ordizia. Lehen Marshall orain, baloiarekin, tente mantentzen, baloian jabe. Iritsikote dira ba, entxegura, beste aldera baloia zabalduz, hortxe tartea, bien artean eta barrura doa. Ez ba, lakatzea gara iziritxina barrura. Bueno. Azkenean bai, 32 hau. Lagun bina da, baina esan behar da Turtziren abiadura, ez da, kalitaterik haundi. Gara esatera bere gurasoak, ezaguna dira denak, baina bai. Horrek ez da eskuko frenua, eskuko frenua. Baina, bueno, ala ze bada, bai, eta gainera merezitako zea bada, ba... Bai, komentatzen kontrasua, ez, ausardia, zen hola Skrils oso dut, zera junta bat, 2, 4, bost, tente ondiokan, baloia ondo, Iker Korta baloia berreskuratutu, bai, bete behar da sorte pixka bat, gero Iñaki Puiadena, baloiaren jabetasuna mantentzen, ordizi, ondo atera du hori da, gero Nik Marshall hartzen du baloia, bat, 2, tente mantentzen, baloia bizirik, lurrera junbarik, azkenean junte da lurrera, Amalau, Hernaniko Amalau zenbaki duen jokalaria hori jokoz kanpo, eta hortxe... 2 movimentu faltzuan, lau pase eta barrura. Bai. Bueno, ba, 34 eta huts, eta aldagaletara doaz, jokalariak, atxeden hartzera, eta ordiziak, ba, hoxe, partidua erabakita dauka, hasieratik. Ondo mantendu izan du baloia, irula orden azkenean, aurrelari bat irula orden. Eta nola erabili dituen bi besoak, ez, baloiarekin jokertzeko. Bueno, ba, 34 eta huts, hanpo ordizia aurretik, Hernaniren kontra. Guk ere atxeden txiki bat hartuko dugu, eta bere lagatoz, bigarren zatiak ematen duena, zundan azteko prest. Egunero, kirol guztiak, gustu guztietarako. Kirol aukeran, ete bezaten. Hogeita malau eta huts, hanpo ordizia eta Hernaniren artean, Altamira rugby zelaian. Hortxe daukazu markagailua, eta lehenengo zatian, markagailuak berak esaten duenez, ba, Jaun eta Javi izan da ordizia, Hernaniren kontra. Eta lehen ere hasieran esan dugu, Gipuzkoa kopa ere jokoan dago gaurko partiduan, joan etorriko kanporaketa edo finala izaten da, eta lehenengoan ordiziak irabazi zuen, eta gaur ere martxa honetan Gipuzkoako kopa hori Iñaki ordizia aldera joango da. Bai, gaina gai baten, hasiera baten federazio bakatu diputazio kopa zan, eta gero iaz, Gipuzkoako erakundeko presidente ditzala,
azkeneko honetan pixkat mantentzeko nolabait akaso talde bat oso ondo eroso egon laiken bere txapelketan eta bestia motelago pixkat tentsio hori nolabait mantentzeko, ez da. Errubian itxan dan moduan, jirak eta daudenean birak, hainbat partidutatik zein gerritzen dan irabazle, ez? Postetik zein dan irabazle, irutik zein dan irabazle, eta bar, ez? Eta bueno, gau... Xireko goreak. Eta... Ordizian erasoa, eskutik iaia alde egin dio, eta ez du bukatzerik izan. Bueno, gure jakina, Tremsin ardatza partidua da, baina, eta ez dugu nahi, baina Hernani zulora badoa, orduan zer gertatuko litzateke Gipuzkoako koparekin. Hori da, gai baten hori... Jarraituko luke. Horren onarketa egin gehiago momentu baten, eta bueno, gure proposamena federakunde aldetika momentu eta izan zen, bueno, alako egoerarik gute mon eskero, talde bakarrak erditzea horrezko mailan, ondo, Hernani oso ondo, hor bakarri joan da, inguran ez zeukan inolako laguntzarik, eta alase Ordiziak abantai izan du, jokaldi horretan. Hala ere, hortxe mantentzen da, eta ondo eusten dio Hernanik Ordiziari, ostikoa gora, baina hor harrapatzeko arazok izan ditu Hernanik, eta Ordizia berriz baloiaren jabe. Eta hoxe gure arnarketa zan, ez senior mailan aritzea, baizik eta kaso juvenil mailan aritzea, eta bueno, ez partidu bakarre edo bi partidutara bukatzea, baizik eta bakoitza bere txapelketan araberian, denbora bukatzen danean Gipuzkoako kopa bat egitea, eta bar, ez? Beintza bizirik egotea, egoerak aldatzen dira, eta planteamendu berdina urte batetik bestea bastu balio, ez? Bai, eta bizitasun pizkaten eta gero, erakargarriago. Hori da, eta lehen komentatzen genuen moduan ere, adin tramurik zaiena juvenil maila da, ez? Gaztiak azten diralako kalea ezagutzen, ikasketak eta bar, kirol guztietan. Kirol guztietan. Eta, lizentzi mailan ere jetxiera nabaria beti dago, kaetetatik juveniletara, eta orduan, arazo gehien egon laikezen mailetan edo adinetan eta bar, beste estimulo bat jartzea, ez? Bentsat, berriro ipatzea, da, egile izitzen, hori zitzegiteko, lapurketa erra, ondo, Ordiziako eskerregaletik sartzeko aukera ederra, badoa oinez baliatuta, eta hor, zera eskatzen adira. Nik uste dut hori zigorentzai da zara. Jasto izan da, baloiak inkorrekin duena. Epaiak ez dut uste, berdina pentsatu du. Ikusiko du, justo atzo Premiershipeko partidu bat ikusten eban, Gloucester, hortxe errepikatuta. Hortxe. Hortxe da... Nik uste du, ez dakit, bolundatea uste du. Nik uste dutikan, Hernaniko jokalarien bolundatea, ez da izan, izan dela... Naita indiko izan da. Naita indikoa. Ordiziko jokalariaren lasterketa trabatzia eta baloia zuenean. Gorputzaren irakurketa hori izan dela eraman. Horrela ibertzera ematen dit. Egia esan, epaia ez da komplikatu asuntu da. Ez da komplikatu batez ere partidua bestela, berrezdoalako. Justu komentatzen dagoela atzo, alako jokaldi antzerako bazan azkenengo minutuan, eta Gloucester galtzen zegoan eta kontrarazo baten, egal batek juten zanean, albo batetik atorri zitzen beste jokalari bat, eta zenkadeia jarri detzan, azkenean izan zen, txartel gorria, eta zigorentzaio. Plano ezberdinetatik ikusten zen, eta azkeneko jokalia zen, eta trabatzeko modua... Emaitza ere ziurenik estuago izango zen. Estua, justo punto bategatik irabazi zuten. Golpe de castigo ditzen dana, makilla erditikan botatzen da, eta punto bateko balde. Horreitik askotan ere, egoerak iteko zira dira. Hori da, komentatzen duen epaia bere irakurketa hori izan da, ez? Akaso bere barnean badaki hori gote badala, baina kontestu baten hori da. Kontestu hau da, egoera honetan ez da, naiz, zaletxan honetan sartuko, alperrik da,
eta, bueno, aldaketa zera, Hernanin, Bai, Boliseko, eta bitartean, berdegune artifizialean, hortxe ordiziakoak baloiaren jabe. Berriz ere, lehengo antzeko jokaldia, ondo laportu du Hernanik, ostikotxoa, metro batzuk irabazi, eta baloia, barruan da, ordiziarentzat. hau zar, lehen komentatzen duguna, bi taldeak ja, batzuk arazo oinarri ezberdinegatikan, baina jokatzeko aukerak baliatzen ari dira, ez? Epa! Begira, hor, ondo laportu du Hernanik, Zepena, bai, jokoska un poco. basi joan, baina jokoskapo adirazi dute, eta hor txe bukatu da. Hernaniarren alegin hori. Baren komentatzen gegoazen, batzuk eroso daudelako markagailuan, da bestiek, ez dutelako zer galtzeko horikan ja. Oraintxe, ondirako, pase luziak egiten dira, Pena. bai. Pena bintzate, Ondo irabazita, aire baloiari, aire, luzatu. Hortxe pas eskasa, Bai, oinez jokatu dut Hernaniarrek, baina hor nik jaun eta jabe hori nik masa baloi berreskuratu du. Ostikoa, barruan da, Hernani saiatuko da berriro ere eraso antolatzen. Bai, bost jokalari itxu batzian, Mark eskatu du. Joro izan da, bai. Balen zera Gipuzkoako federazioaren eta Bai. ipatu duzu, baina zu oain Euskal Federazioan ere hor Bai. buru zara, Bai, esperientzia ona, momentuz. bai, momentuz, bai, bueno, gauzak ikuste, gauzak biltzen ari gehan, bai, gure ni eta nirekin datorren taldea, ba, bueno, kaun planteamenduak eta bar, zer nola gauzatu, horretako azteko eta ba, jakin behar dugu zer nola dagoen federakundea, ba, baliabide aldetikan, bereziki baliabide ekonomikoak, eta gero beste aldetikan. Horretan badakizu askorik ez dut dauzuko. Zoritxarrez, ba, erakundetatik dirua behar dugu, zoritxarrez atet, denontzako asko onuragarriagoa izango da, txapa aldatu dute, jende. Txalo artea. Bai, jokala isele gurea. Eta maitetua. Bai, aski ezaguna. Daude, jokatu izan ditu talde guztietan, bai. Tuzik ebales. Tuzik ebales, bai. Telebistako broma hori aipatuta. Eta bai, Hernani erasora. Ia baloia eskatzen badula zai. Bestaldea hortxe aukera izan du, ez du behar bezala jokatu. Momentuare ez zen erreza. Bai, komentatzak eduna, alde batetik jakitea zer dakagun, eta bestalde jakitea zer emango diguten. Asuntua da, bereziki nahi duguna da, hiru federakundea, lau federakundeak batera lan egitea, bai probintzietako federakundea, bai Euskadiko federakundeak, azkenean batasunarekin datorrako indarra, eta alako txantxetan hasten bagea, ibili izan gehan modua, bata bestiarekin ezala hitz egiten, bestiarekin eta askotan gauz inozoegatik hemen kontra zoa Hernanikoa, azepena, bai, bai, ez da ipa, ez, epaiak esan dezetz. Ez esan du, hortxe moztu du jokaldia, akaso pasi eta zentimetroetara geratu da, bai, ezakiz ezen baki izan da jokalaria, baina hor aukera zitzun eskumaldian, baloia pasatzeko eta entzaio lortzeko, orain uste dut 10 izan dela, baina ikusiko dugu, berau, Ermendia, aukera zituen, jan egin du baloia, baina defentsako bigarren geruza bazetorren ere bai, eta gero dio pixkat txurte txarra dut, ez, baloi du baina horrezeko jokalariak bai. Alare, zera zeuk esan duzu, aldamenen ere bazuen zabaltzeko aukera. Bai, ala ematen zuen. Baina, azkenean, igual momentu horretan ez du garbi ikusi. Hori da, eta azkenean jokalarien erabakia dira. Bai, edo garbi ikusi du barrura sartzeko bidea, ez? Eta egia esan, bueno, urrun ez da ibili. Bai, hemen ordizi, hemen aldaketa gari ingo ditu. Gainera, pitaldiak baino etxekoa eta bai Hernani, azken boladan zera jokalari gazteak ere sartzen ari dira. Bai, bosten, benetan. Alde batetik zeuk esan duzuna, ez batzuek hortxe jokatzera joan diralako bai Espainiarekin eta beste talde batzuekin, eta bueno, beharrak ere edo behartuta, pizkat gazteak ere atera behar dituzte. Bai, hombre, pena behartuta atera,
izan beharra, ez? Bueno, baina, bueno, bada, eta, bueno, hori baina Arrobiak ere irteera bat behar du, ez? behar du. Horregatik izatet, nire ikuspunturako, Bai. Netako asko ze politagoa da, ez behartuta gaztiak ateratzen. Bai. Zer gertatzen da, bueno, gauza asko gertatzen dira. Eta talde baten kudeaketan, ere bai. Baina bai, aukera dute eta pixkanaka eta, bueno, lehen hemen mikrofonotik komentatzen izan ditu gauza askoen artean. Bueno, egoera, Xavier Lerma eta Álvarez de Dulate. Oso ondo aritu izan dira biak, berezikin ikepatuko nuke Xavier Lerma baloi altuetan, bai tuxetan, bai ostikoen baloiak, goiko baloiak berreskuratzen, eta kontrarazoaren lehenengo gizona izaten, fin bideala, ez? Bestalde badute bere presentzia, bere nortasuna, zelai barruan, beti dira eredu. Bueno, elurra ari du hemen Altamiran, eta bitartean JK Lanean bitaldeak, aurretik Ordizia 34 huts eta 11. minutura iritsi gara bigarren zati honetan, Hernani behin eta berriro ari da saiatzen. Plakaje altua izan da hor, bai. Bigarren zatean ere ikuste, indar gehiagorekin, konfiantza gehiagorekin atera dela Hernani, eta hor izan ditu, ez, alegin batzuk eta gertu izan duen txegua. Ordiziak berriz, bereari eutxi dio, aurretik doala jakinda eta gainera eroso, eta hor alde horretatik ez du arazorik izango Ordiziak. Hala ere, azkenengo aleginak kontutan izan da, Hernanik merezi du bai zera entxegu bat gutxienez. Gutxienez, bai, azkenengo 5 minututan edo Ordiziko getabian daude, ez? Gero azkenengo momentuko erabakiak, jokaren erabakiak, eta suertea ere bai, akaso bere alde batetik erabakiak ez dira izan zuzenenak, eta bestalde suertea. Hori kanpotik esatea beti erreza izaten da, hori kirol guztietan, ez? Horregatik, badia jokalari honak, edozen kirolean. Kontra erasoa, ala zeatera nahi du behintzat Ordiziak, badoa, atzera, orain ostikoa. Baloia ondo jaso ezkero, argi. Eta Hernani dintzat izango da, balaia berriro. Zilzan, bai. Komentatzen genduna, badia jokalari honak, kirol guztietan, bereziki talde kiroletan, fizikoki ez dianak osonak, tekniko ez dianak osonak, baina irakurketak prozesatzen eta erabakiak hartzen oso nadia zenak. Hala zera, bai. Gogoratu dezagun, zera Getxok eta Gernikak ere asteburu honetan jokatuko dutela, oker espanago Getxok gaur, jokatzen ari da momentu honetan, eta Gernikak bihar jokatuko du, ez? Buruz alin naiz, baina uste dut alaz dela. Eta Gernika esan dugu, ez da, zuk esan duzu federazioetik eta beste, ez da mesede egin dion, Gernikari baino gehiago rugbiari zera Europara ateratzeak. Hombre, adibideak hor daude. Esango dut, adibidez, Frantzian, Pro B deitzen dana, txapelketan, profesional den bigarren mailako txapelketan, taldiek, amengo taldeek, baina horrokontu, akaso, bost biderekin nagusiago handiagoa dutenak, ez dute parte hartzen bi txapelketetan. Baten bakarrikan hartzen dute. Euren liga eta kitxo. Amena horretik, Espainiako estatuan egon dira zen parte hartzeak Europako mailan, taldeekin, klubekin, bai Salvador eta bai La Vila, ondorio solatzak izan eraman ditu klubetara, bai ekonomikoki, bai jokalarien fidelitasunagatikan eta abar, ez? Eta hemen ni dakidanikan Gernika laugarren taldi izan zan. Bai. Lehenengo izan zara Quesos entre Pinares, bigarrena... Laugarren egin zuen bai, gero Ordizi egon zan, Getxo ere bai, zailkapenagatikan, eta gero hor Gernika, ez? Nik Gernika hor bertan sartu baino lehen, nik beti esaten eguan, nik jokatu izan dut talde kompetizio hori, garai baten Espainiakin jokatzen zanean, selekzio moduan. Laro eta azkenengo parte hartzean izan zen, laro eta 19 gai hartan, akizen kontra eta bar, ez? Nire emoten dit gauza asko egiten diazela tokian tokiko erabakiak hartzen diazela.
estrategikoki gauzak ondo antolatuta edo planteamendu bat egin gabe. Federakunde modua. Bai? Baina oraindik marxan aldatu dute ere bai, beste aldaketa bat. Bai. Bueno, orain bigarren zatian alas aprobetxatuko dute bi talde gainera. Bueno, beste batzuei aukera emateko eta bueno, nekeak ere eragina du. Bai, eta gero, bueno, zein edaki, ez? Lesioekin suerte txarroki eskero, beste gauzekin, eta etorkizun batekin hori da. Eta ez bakarri lesioa, baizik, eta etorkizuneko jokalariak ere frogatu behar dira, eta aukera minutuak egon behar zaie, hobetzea minutuekin datu. Bai. Hor eserite egon da, ez da eserite egon da, gutxi. Minutuak emotan, erruak egiten, Bai. erruak aztertzen. Bueno, hor saiatu da, bai. A ver, izan laike. Hor dizak ere aukera izan du hor ostiko txorrekin jokatzeko aurrera egiteko, baina hortxe hilda, edo bukatu da zera. Komentatzen berriro voltatzen da bukatzeko Europako txapelketakin, eta berriro aipatzen nahi dut, sumarraten nahi dut, nik hau beti izan dudala, eta Gernikan bertan parte hartzea eduki baino lehen. Ez dut ustenik, estatuko errubi arduran esango banintz, ze irudi ematen den kanpuan emaitzen gatikan. El Salvador bere garaietan, eta talde hon batekin, 70, 80, eta bar, Labilak ere bai, eta bare bai. Eta behiratu baritugu, nahiko zuztikan, berri epatzen. Modu oro korrean. Eta barrura begiratu, kanpora begiratu berrean. Hori da, eta gero aparteak ez dagoz galdetzu, esko oso ondo tedatzen digute, bale, oso ondo. Baina jendia errubi mailan, eta bueno, otxura aldetikan, ona alako jendia tratatzen, eta baina hori, horregatikan, demagun. Hipotekatu laike, edo baldintzatu laike, kirol baten, edo herri baten, parte hartzea, herri baten, talde klub baten, kirol horretan, zer aterako da. Eta gero, beste bat, zentzu horretan pizkat bueltara madatza burua, eta planteamendu egin bat ditugu pizkat unik izaten moduan tipo giri, akonsejo mentalidadekin, bale, oso ondo, baina zenba kostatzen dut, da zein ikordetzen. Bai, baina... Ez dago egin behar, lehen komentatzen duguna, barkatu, Valentin, gizartean islada, ez? Bai. Da izan behar, ara, joan gaitezen da etorriko da, ez? Planteamendu egitea, bale, oso ondo da, oso politxe da, baina zenba kostatzen du, tandundikan aterako dugu dirua. Baina dirua eukita ere, ez da ite merezi duen, ez? Hori da, karo, eta gero hori... Bueno, nik ez dagoat diru arazorik, nik dirua erraz lortzen dut, edo dan alakoa, edo neuk jartzen dut. Kontrarrazoa, barkatu, Bai. Hernanik jokatza eten ari da, da hortxiken topatu da. Hortxe, gehienak, jokaldi pare bat izan ezik, hortxe bukatu dira gerran iten alegin guztiak ez zela jardian eta zera. Berreskuratu dute, baina kostatzen zaie zulatzea defensa, bai. Sendo dabile ordizia, egin beharrekoak ganera egin ditu lehenengo zatian, eta orain bantxego geltzen badira, helduko dira, baina ez du horren besteko presiorik ordiziak, ez? Partidu hasieran utzi du garbi, zein dan nagusi, eta orain, bueno, sendo ibilitan nahikoa izango du, ez? Ordiziak sartuko du baloian. Eta berriro, ekaira bueltatzen, ez, hori, izatu baina, ez, gero, baina gero hori, parte hartze hori, zeren proiektu baten barruan dago. Zertarako. Komentatzen gehuazena, ez? Denak aipatzen dira, eta zenba biztanle ditugu. Zenbate tokitan sartuta gaude. Erabakitzen duen klubak, ez? Zer nola sustatzen dudan, edo bermatzen dudan, klub honen jarraipena. Golpe ordizien alde, Melerdiak hor ukabil, ez, Jokos Kanpo. Bai. Bueno, ukabilka vuelta de marcha... Baina, besuan izan da. Horrek, irlandesak ez sisi fight, emakumezkoen burruka esaten dut, ikusten dituzu hor, bere Harling joku horrekin burrukatzen mutiak, bi makillekin bat abestean kontra, hori ez da, eguneroko gauza dira. Ez, baina bai, hori, bukatzeko hori da, ze proiektu da, ze gaur da, eta... Hor bakoitzak bere erabakik hartzen ditu, eta, bueno, kasu honetan Gernika izan da, baina ez da Gernikaren kontra... Bueno, eta, aurten Gernika izan da, eta igual beste batean beste bat izango da. Proiektu guztiak, nibaitez da, respetu guztiak merezi dutela. Bai.
argi eta garbi. Bakoitzai dagokio bere Bere bakoitzak gero bere ikuspuntua eta bere iritzia izango du, eta segurazki toki ikuspuntu edo alde batzuetatik galdingo izan dutela ez daki zer, baina kaso beste alde batetik bueno, igual, herria berak Gernika erlazioegatik da, nola gaizaten da, goi mailaren izenaren buelta hori edo etorrera hori, marken etorrera hori, bueno, kaso Gernikako herri erabizen izan da, ez dakit, Bai, horregatik pa. Bueno, hemen zera, bigarren zatiko ardia ere joan zaigu, 21 minutuan izango gara, ez aldaketarik markagailuan, 34 asko jetxida jokua, batez ere ordiziaren aldetik, danan lotuta daukalako, eta beste aldaketa bat. Bai, urtze bat zabalegi, uste dutazio, pixka bat dinosaurio zarrak ateatzen. Jubilatzen ez da? Jurassic Park. Ez, baina, bueno, lehen komentatzen genduna ez, beti behar da pare batean behar dira barruan, hartaldean nolabait bideratzeko, baina aldi berean gero bai lagen bazaiek gaztei bere erabakiak eta... Bai, eta egokienak alako partida dira, ez? Bai, hori da. Zera dana ez dudanean, hor zailago da izaten da zera gazteak eta ateratzea, ez? Bueno, hortxe borrokan ordiziarrak, musika ere badaukagu hemen, ugari gainera, jai giroan, gero partidaren ostean ere jaia izango da kanpoan, eta bitartean jaia etxekoentzat berdegunean, aurretik doazelako. Zabaldu dute, zabaltzen ari dira ordiziarrak, horre larri ibili dira baloiasea, baina oraindik baloiaren jabe dira, egaleti sartu nahian, eta hor ikusten da, berriz ere ordiziaren nagusitasuna batez ere aurreko lerroetan, ez? Bai, eta hori txatxarian harrapatu zaigu, baina bi uztartze itxiak egon dira eta desente nagusi izan da ordizi, hortik zer ateratzen duen ordiziak, baloia azkar jokatuta, zabaldu erditik, barrura doinu... Ez? Bueno, oraingoan ere bai, ez, hortxe dira, marra gainean iaia, eta borroka latza, batzuk entzegua lortzeko, eta besteek ekiditzeko. Bueno, azkenean, entzegua eman du epaileak, Montoiak, 29 eta huts, bazirudien ez zela iritsiko, baina azkenean ordiziak lortu du. Bueno, beste bat, eta lehengoa, hoize, zera ere bonusa, poltsikoan dauka ordiziak, eta orain jartik eta gehigarria, hori ere erraza izango da, hortxe ematen zuen, hortxe errepikatuta dago. Ekipu joan, oso dala, txautaz bala Epaiari berari ere kostatu zaio ikustea. Bai, da nahiko urbil zegoen bai. Eta ez da ez harritzekoa, oraindik ez da sartu, hor hankartean zaila da ikustea, baina, bueno, epaiak ala eman du, eta hori ere barrura... Bai, nahiko urbil zegoen epaia gainera. Bai. 41 eta huts. Bai, justo, argi eta garbi, zean baloi atzetik anatera dau, eta jokalaren artean ikusten da, bai, askoz garbiago ikusten da, bai. Imanol Eruarriz ezakiz zaren momentan. 41 eta huts. Sils guantiekin, eskularruekin zegoen, jokalaria Sils, uste da. Silsek honek ere gutxura bi iruen txegu egiten ditu partidu. Oso azkarra da tipua. Eta, bueno, hor ere jokalari... Naiz eta ez izan, zazpiko errubiaen jarratzaile zutsu bat, bera zazpiko errubitik dator, bai, formakuntzan igartzen da gainera, bere morfologia zen olakoa dan, tipo altua da, eranien kontrara zu ahi alortzen dut botiak. Behintzat itxuratzeko eta piskat gustora joateko etxera. Galdo egin dugu, baina behintzat entxegu bat ere egin dugu eta... Zeuen etxean sartu beha, ez? Pizka bat hori izaten da mesua, ez? Hori da, ez? Bagenekien, edo, jakin baino gehiago espero genuen ordiziak hartzienan eraz esan dugu favorito nagusia zela eta ordiziak irabazi behar zuela, baina, behintzat gero hor ateratzen denek ere, sari txiki bat ere merezi, ez? Bizitzea edo hiltzea edo bizitzea galtzea. Eta, larri ibiliko da errani ez, mailari eusteko.
Bai, Ez da, gainera. oaindik oker espanago bada hor ere erabaki gabe, ez? Nola izango den azken ligako amaiera hori, ez? Bai, Beti jaisten da, bat azkenengoa jaisten da, bai, eta gero bestia promozioa aiteko baina okeran, eta promozioena oaindik ez dago Baiz dago ez? argi, karo, datorren urtean zer nolako estruktura okiko menduen txapelketa, ez? Aurten 12 taldeekin jarri zen, netako Larregi, Mhm. Larregi bi arazoengatik, bueno, ikusten dugu hemen errani sartzen, Ea ba, Bultzaka, bultzaka eta metroak irabazi nahian eta zuloa aprobetxatu nahian, baina ordiziarrak bai, antza ez dute ba. ez ustartze orain, zera- errani alde bai, gaina ordizik bere gazteak atera ditu, Eta horiek zerbait erakutsi beharko dute, hoxe ba, eta morru bizien atera dira. hoxe ba. Eta, bueno, orain arte ez baduzu hori lortu, orain ere ez duzu lortuko esan dute, eta, bueno, ustartean ikusiko dugu, aber, zer pasatzen den, erranik aukera daukan edo ez daukan. Hortxe, ordizerrak sartzeko prest, Baina, ustartze sarreran ja nagusi, ja, ordizik. bueno, Hernani hortxe, Bai, defentsan sendo, ordizerrak leku astute Bueno. galtzen, eta gero impactu, Ruben esaten impactuetan nagusi dira, ez beti txoke bada honean. A ber, A ber, oraingoan bai, ez metro gutxira Da baloia dago. galduko du, Ea baloia galduko du, bai, baloi hori erdiziko jokalaria, plakatzailearen laguntza berehala junda baloia berreskuratzea. Gainera bota da baloia berreskuratzeko, eta Hernaniko jokalaria, baloi horren hortxe dago, bai. lapurketa trabatzen egon. Hori ikusiko dugu, alde batetik orain plakatzailea, baina, hemen, hortxe, 15 bera, Hasford zelan plakatu eta bera baloia berreskuratzeko altzau da. Baina lurrian zegoen mutila, Hernaniko jokalaria, baloiaren lapurketa saiesten. Bai. Bai, ez? Bueno, benetan penagarriaz egin ditu alegin batzuk Hernanik. Oraindik egia da 13 minutu gutxi bera geratzen direla, baina ez dakit honek beste itxura bat hartuko duen. Ezer gutxi eginda ere, bigarren zatian ordiziak egin du entxego bakarra. Alboko honen ostean zer gertatzen den, ordizia berriz ere jabetuko da ia zeur. Aipatzea ere bai, Bost gizon jarrita, bueno. Hernanik euki ditun bajak eta bar, nahiko esanguratsu da Bai. zidala, ez? Zenbaki aldetikan, kopuru aldetikan, eta ze papel jokatzen duten jokalari hauek, ez? Oier Gamendia, Guti Manes Casado, David Pelai, Jon Otsotorena, lehen komentatzen genduna, beti behar dira hartaldeak bideratzeko eta gidatzeko pertsona behar dira, edo hartzaia behar dira, edo hartzai txakurrak, eta pertsona hauek, jokalari hauek, jokuaz gain paper hori egiten dute, ez? Orain ikusten dugu, uste dut ordizik, atzian, Hasford, duela paper hori, 15 moduan, eta horrek aldean ondiokan Joan Saierbe daola, zera sartuta, beraz. Normalian Hasforrek berra jogatzen Bai. du toki horretan, beste leku batzutan ere aritu itxan Bai. da. Bai, egal moduan, nik uste tipo askarra dela. Melerdi moduan be jokatzen Bai, bi hasi irutokitan izan. bai jogatu du, Bai, baina gehien batez ere azken boladan hor atzealdean Bai. aritzen da. bai. Bueno, Hernanirentzat baloia Eta abantaia, epaiak abantaia ematen ari da, ez da, zera, ustartze irekiaren gainean, botatzeagatikan, ez? hor pasea makala, hor dizak aprobetxatu dezake, Ja. eta 10 ez, metro, 10 metro esan dio. 10 metro. Bai. Golpe bada honean, beste taldea, golpea egiten duen taldea, atzeruzka junen beharra da, Bai. 10 metro, eta hori ez badu egiten, edo jokale batek aipaiaren kontra josatzen badu, edo baloia movimentua trabesten baldin badu, beste 10 metro gehiago esan laik ez. Baina, lehen bueltatzen berri du Espainiako txapelketa gorezko mailako estruktura horri, nik uste dut Amabi larri dela, alde batetik, kirol mailatik, kantidad, no es igual a calidad, en Ez dagoelako. absoluto, hori gure garaietatik bizi izan da, azkenean 6 partido hor dago, berdadean kalitatea dutenak eta tentsio mote dutenak, Gainontzekoa pixka dira, Hori da. hondakinak edo... eta bestalde gertatzen da, Estatu Espainiareko eremu geografikoa oso handia dela. Bai. Eta segunda ze talde sartzen dira zen, Euskal Herritik
Andaluzia aldea 1000 kilometro ditugu. Bai. Eta Katalunia beste 700. Eta nik hori bete esate, baina Eskozian, Irlandan eremuak erdia dira. Erdiak. Eta hori kostu aldetikan igartzen da. Claro, ez da berdina. Amen. Bai. Bueno, behintzate 5 puntu izango ditu Hernanik. Eta hemen ere txaloak. Bai. Bueno, asko alegindu direlako, eta hor buru belarri ibili direlako horren bila. Eta, bueno, behintzat, 51 itxuratzeko. Horretzen jutik, itaka vamos a luchar. Eta alago, baina aipatu izan dugu lehen Igor Genua, hortxe, melao. Normalian mele erdi jokatzen duen jokalaria da, eta hor, berez arriskutsua baldin bada, mele erdi moduan gehiago, eta hor, ikusan dugu zen nola jo nindan, trebesia eta indarrakin. Bai, plakatzerakoan ere, ez dute ez, batez ere lehengo pausutan plakaje ez da ingarbia izan, baina, bueno, egia da, indarrez eta sartu dela, eta gorputz oso aprobetxatuta, ez? Eta, bueno, ea, hortik, nik uste beste 2 puntu ere iritsiko dirala. Isilik, eta Garmendia, ez? Ez, Genua da. Genua? Bai, eman diguten, barrura. Barrura, eman dizkiguten ainea zioak eta bai. Berrogeita bat eta 7. Bederatzi 8 minutu faltaia bukatzeko. Bai, ez dut uste luzapenik egongo danikan. Ez dut uste, ez du merezi gainera. Dana asko sobetu gutxera jotea gaurko zarekin gainera. Bai. Bueno, jokalaria bero ongo ja hori seguro. Bai, seguro. Eta egia esan, bueno, ez du merezi eta alperrik izango ditzateke, zera luzatzen ibiltzea. Ordiziaren aukera orain, hor borrokan metroak irabazi nahian, Hernanik errekuperatu du baloia, jotakeari dira hor bat eta bestea, ez da atera. Eta, bueno, jokua hor geratuta, zeak epaiak ere barre inio zerari, marrazainari, eta albokoa izango du Ordiziak. Lau gizon prest, arrapat baloia jabetzeko, bueno, Hernanirentzat, ez dira hor bate definibili, Ez, gainera jokalarian lurreratzea ez da bat egon izan, Biankak ez du indara, horreka galdu du, Berrio Genua. Hortik pasatzerik zaila izango dute Hernaniarrek, baina, bueno, badira, apurka metroak irabazten zelai erditik gertu, orain ondo zabaldu, azkarrago jogatu beharko luke, baina jakina, 33 minutuan azkarrago jogatzea ez da erreza. Nekea eta, ala ere, ari dira, bai, politia jokaldia, hortxe egaletik sartu nahian Hernaniarrak, Ordiziak errekuperatu du, eta indarra badu Ordiziak lerro horretan, Beno partidua aurrera doa, 51 eta 7. Lasaiago orain jokuak ere bera indu, nabarmen. Bai, nabarmen, bi aldetatik ez. Bai, Hernanik akaso zera pixkate alegin handiagoa indu, utxan ez geratzea gaitik, baina Ordiziarenak bera indu. Bai, bareneko 23. minutua zen da 20 puntu. Eta 0 zegoazen goian ez bakarrikan puntua baizik eta ensaietatik lortutakoak eta zer nolabaiteko errestasunakin lortu izan dira zen. Ikustu bereziki nagusi izan dela Ordizi lehenengo zatian erasoan bereziki fase estatikoetatik, ez? Bai tuxetik, bai meletatik, zer nola antolatzen zen, 2 keinu faltsuak itxituzten atzian 3 ordeetan edo gibilean, eta amuak ipintzen eta gero abiadurakin sartzen zian, ez? Gauz politika ikusten dira, bai zilz aldetikan, zelan korriken du egaletikan, gero trebesia bai, baloia berentzak ostiko bat emoten, abiadura handiarekin bai, besten zaio bat egon damen Ordiziko 22tik ateratzen, Kroll eta zilz aldetikan ere bai, lurretko bai, oso irakurketa polita. Batez ere, zera lehenengo biak. Bai, hori da. Ere ustez, bai, politenak. Politenak eta
landuenak, bai. Eta Hernani kontran bagonda joku irekian eta hor, kemen askorekin eta gogo askorekin, orain ikusten ari gara moduan, gehien bat uztartze ireki horiek nolabait usteltzen esaten dugun errudian ez, baloia, karo, azkenean ordizik baloi askarrak nahi zituen ateratzea, karo, bestiek... Zuk hasieran esan duzuna ez fisikoa eta... Hori da, bai, densiade fisikoa, kriston, aldia dago. Hain badia jokalari batzuk, bi Gorka Núñez horretzeko entrenatzaileak prestatzaile fisiko entzute pasa, seguro eski zuzenduko diala eta zerretako gara niekin, baina, bueno, bi zaio egiten dutenak egunean, eta, bueno, entrenatzeko beste itxura batekin, atzerritarra daude, eta bar, eta, bueno, hori gero ere bai igartzen da, azkenean beti esaten duguna, hori da, esaten duguna beti errubia ez da golfa. Argi dago. Eta ez da eskupilota, beraz, kontaktu fisikoa dago momentuan, densiade fisikoki ordaindu egiten da, ezberdintasuna baldin badago, Eta orain badago, eta hori ikusten dezan ere bai, defentsan nik ordizi oso serio, ez da inor pasatu, eta kontaktua zegoan bakoitzean nagusi izan dira, bai. Kontran Hernani kontaktua zegoan ez bakoitzean, baina askotan hori da. Betik ibilita edo... Eta baloia galdu izan dute, eta kontaktuan, abanan lortuz, eta bueno, hori izan da pixat. Ikusi nu, lapurketa batzuk ikusi ditugu Hernaniren aldetik, baina hor azkenean balantziak egiterakoan ere zera lapurtu, baina galdu ere gehiago galtzen baduzu, hor balantze hori... Eta nik uste dut esanguratzuna izan da, ez dala izan kapaz Hernani, defentsa hori zulatzeko, defentsan sartu da, baina ez du zulatu. Eta ez du gain ditu defentsa erosotasunarekin. Lehen esan dizut, pixkat egalak baino gehiago erditik sartzen saiatu delako Peña eta berriro, hor izan da igual akatsa. Bueno, egalean ere bai zil zegoen, ez da erreza, azken finean komenta duguna, aldia nabaria da, bi taldeetako hasierako 15etan, ez? Orduan, non da zulua? Bere apostua egin du Hernani, eta, bueno, saiotean. Hortxe dira, Hernaniarrak, zelaierdi hori pasatu nahian, baina ordiziak ez dauka ez, hor zulorik izteko asmorik. Ez, Gaztia gainera serio... Orain azkarra joatzen duten Hernaniarrek, lurrera, ala ere altxatu indira, baloia oraindik kanpotarren alde dago, Genoa berriro ikusten genuen. Jazta zera honezkero jarri da martxan ordiziarren defentsa, eta hor zaila du Hernanik hortik pasatzea. Ostiko txorrekin ea baliatu da Hernani, baina hor ordiziak ez du inolako arazorik izan. Jokoz kanpoko defentsa... Defentsa egiteagatik ez zigortu izan du... Eta igurzak ez dut batereko zeite iruditu... Nik ez dut ezer arrarorik ikusi. Baina, bueno. Kontua kontu, Hernaniarrentzat baloia, metro batzuk irabazi, eta albotik jarri beharko dute baloia jokuan. Azkar jarri nahi dute, naiz eta denbora asko geratu ez partida bukatzeko. Baina, behintzat beste alegin bat ere egin nahi dute Hernaniarrek. Bai, eta borondatea betzat ez dute jetxi. Ez, hori argi dago, Kemena eta Adoria jarri dute. Hori da, bai. Baina gero, bakoitzak esku hartan daukana dauka, eta gehiago ezin zaio eskatu, ez? Hombre, ez, gehienar hori arlo psikologikoagatikan lan gogorra da. Lan gogorra da, eta, bueno, zentzu horretan gogorra dia zela erakusten ari da Hernaniarrak, ez? Bueno, hortxe Hernani kenua egin, ondo jokatu, baina ez dute ez Ordiziako jokalaria engainatu. Eta hemen eskumaldean zeran eskatzen ari da baloia, bai, lau nagusi dira. Horregatik esan dizunik, lehen egalak igual gutxi aprobetxatu ditula Hernanik, ez? Igual, kapazitateare gutxiago. Baloia eraman inbeda galeraino. Hortxe da jasuntu. Hori da. Eta horretan Ordizia kapazitate eta gaitasun gehiago dauka. Bai, nik uste bai.
aurrekaldian ere bai, baina bueno, ez da ikusien besteko aldia, Hernani ere borroka horretan, bueno, bere trebesia badu, eta hori irakusten ari du denboradan zehar, nahiko fuerte dela, baina bai, hiru laurdenetan, bai, zelai erdian labetez deko, bai egaletan. Bai egaletan, uste dut. Uztartean berriz ere nagusi Ordizia, hori ala segertatu da partidu osoan zehar, gutxitan nagusitu da alakoetan Hernani, Ordiziak baitu, Etxai izalaike, porque Mutironek badu almena, Jasfor ere bai. Jasforrek ostikotxoa, eta hemen kejaka ikusleak ez duelako behar bezala jokatu. Bueno. Behitxu ondo, kontrarazoa. Baina beti agertzen da. Gustatzen zai, behitxu, galera, ostikoekin, argi. Bueno. Zatxarra, ondo, oso polita, benetan paretan, pasea, Makala ustela atera saioa ala ere Hernaniak oraindik baloiaren jabe, etekin ateratzeko gai diren, azken minutuetan gara, litzateke txarra izango beste Hernaniarrentzat, barrutik, erditik, atzera, polito. Baina Ordiziak askar hartzen du bere lekua, Bai. Eta jokalari bakoitzak ere asko defenditzen du. Bai. Eta movimentoak ez da bat ere estatikoa eta movimentoak asko ikusten dira, bai. Azkenean laguntza dira. Bai, laguntzak hori da, bai. Bueno, nik uste partidua lase bukatuko dela, 40. minutuare joan zaigu, 42. Txartel bat, ateratzea doa, txartelen bat. Bueno, bai, esan ez daik horia izkutuarentzat. Baloia mosteagatikan, eskuarekin mosteagatikan, keinua horrela egin dio. Ez da, 42. minutuan horrek ere merezi duen. Baina, bueno, legiak ere eta epaia dira eta egia esan, arauak ere bete egin behar dira, ez? Baina, bueno, 42. minutuan. Ea, markagoia bere horretan geratzen den, edo beste punturen bat ikusten dugun, partida amaitu horretik. Eskura jokatzea doia, Hernani. Azken aukera, ez? Antzinako garaietan moduan. Bai, hori da. Ea hortik behar bezala ataratzenik daukan Hernanik, hortxe da, baina bain eta berriro ezi horren kontra egiten du Hernanik, ezker alderantza ere egin du, zaila egingo zaio helburua lortzea, Ordizia hor oso sendo da bilelako. Eta ez du ez, hortxe utxiko dio azken segundura arte Ordiziak. Badoa. Bai, behitxu. Hortxe, bueno, azkenean bai. Azkenean 12. puntura ere iritsi da. Iraitz Garmendia, bai. Beste jokalaren motor bat, taldean motorra den beste jokalari bat. Bueno, posa eren artean ere bai, ez da entzari bakarra izan, eta berri aipatzen genduna, ez? Arazoak ditu defensa zuratzeko, komente dituen gauz guztiagatik, de fizikoak eta bat, baina buru aldetik, psikologikoki, gogorra direla, hori da. Indarra, ez eta... Errezena izango benzan partidu honetan, eskua pultzikutan sartzia, eta... Bagoaz, eta, laster bukatzen da, baina ala ere, kemena, ez gehien bat, eta, fizikoarekin baliatuz, hortxe bultzatu, eta esan, gu ere hemen gaude, ez? Ez dago hemen talde bakarra. Tamen ikusten dino, barkatu hemen behian, bai Juanito Frances Hernaniko presidentea, Aitor Eraño Ordizuko presidentea, Asier Sarriegi Aldundiko kirol zuzendaria, Gipuzkoako Aldundiko kirol zuzendaria, barkatu, eta Javier Blanco, Gipuzkoako Federakundeko Federazioako txuri. Presidente berria, Gipuzkoako kopa banatze da doazela, hor mai gainean dugun kopa hori. Ala zeda bai, eta nok edo zeinek eramango du kopa hori, Ordiziak. Hor azken jaurtiketa horren errepikaldia, 41 eta 12 bukatu da partidua, eta, espero genuena,
zera ordizia nagusi, eta ontsi ikusiko dugu, azkar egiten badute, hori garaikurra nola ematen duten, Gipuzkoako kopa, ordiziak eraman duelako. Uste dut oraindik pixkat ere, hirugarren denpora hau edo hirugarren zati hau, Rubian esaten zaion moduan, pixkat luzatuko dela. Hor, jokalarien artean agurtu eta, pentsatzen dute behar da moduan. Bai, eta gero, jokaldiren bat ere komentatu. Seguro. Eta zera, ez? Hemen bitartean elurra ari du, hotza ere bai, baina gustora ikusitakoarekin, eta... Bitaldeek zelan agurtzen dira zen, azkenean. Hori da. Euskal Herria txikia baldin bada, hori da, ez? Gipuzkoa txikiagoa da, eta hori mantendu behar da, hori da. Gure ikurra hori da, guk. Beste kirolekin konparatuta eskaini dezakegun hause da gizarteari, ez? Bai. Alde batetik kemenago guak, baina bestaldetik errespetua. Errespetua arerioari, ezetzaiari, eta errespetua legea jartzen duen gizonari, epaiari, bere gabe zireikera. Hori da. Guk ere hementxe utziko dugu. Zuei eskerrik asko zuen arretagatik, eskerrik asko Iñaki Laskurain, eta hurrengora arte. Gero arte, jaun Andreok.